Ilunbeak ez du mugarik, ez du sinesterik, ez du trabarik. Literatura eta musika euskaraz ekimena pasaden astean amaitu zen, Itxaro Bordaren poesia eta Pierre Paul Versailles musikarekin batera. Irribarretzu topatu genituen kantaria eta idazlea Bilboko hitzordua hasi baino lehen. Ez da lehen aldia elkarrekin errezitaldia egiten dutela. Gaurkoa lehen aldia izanen da, baina egia da, jadanik esperientzia txiki bat badugula Pierre Paulekin, zeren eta Bilbon, Bilbo Zaharra Euskaltegiak antolaturik, Euskaltzaindiaren egoitzan egin ginuen halako show bat ailandeo hien arten inguruan. Egia da lehen aldiko zenbaten dugula, baina egin dugu txarrekin batzuetan autore baten aipamena adibidez egin dugu, ailandeo hien arten poesiari buruz, eta batzuetan, beraz, hau bai lehen aldia, bere poemak eta bere kantuen letra maiten dut batzuetan. Beraz, lehen aldiko zenbaten dugu, gau hau den bezala. Itxaro Bordaren poesiak Pierre Paul Versailles abestiekin eta Zuberoaren poema tradizionalekin zandakatu ziren ikuskizun honetan, iparraldeko doinuak Bilbon. Bilbotarren ganik beti Euskal Herriak gauza asko espero du, eta guk ere bai, espero dugu lehenik etorriko direla, gure entzuterat eta gustatuko zaiela eskaintzen diegun ikusgarria. 2008an noiztenka poesia bilduma plazaratu zuen Itxaro Bordak Maiatz argitaletxearekin batera. Azken urteetan novela munduan murgilduta ibili da. Poesiak hautatu ditut pixka bat azken 30 urte hauetan idatzi ditudanak, eta zenbait izango dira oraindik publikatu gabeak, egin berriak, eta bukatuko dugu Bizkaiako kostari egin omenaldi batekin. Poesia intimoa da, Itxaroren olerki gehienak bezala, baina ohitua da idazlea oholtza gainean poesia irakurtzera. Ni orain gero eta hobekiago sentitzen naiz poesiak irakurtzen, gero eta gehiago egiten baitut ere, eta uste dut idaztearen azken muga dela jendeari zuzenean eta ahoz eskaintzea. Egia da garai batean oso urduri eta estresarekin eta trakarekin ibiltzen nintzela. Bai, eta gainerat onda gero poesia berriak idazteko ere, zenta imaginatzen baitut nola irakurriko ditudan, ze ritmotan, ze ahotsekin, ze botz jarriz hitz bakoitzari eta ze musikalitate emanez tekstuari. Nola lehen bedilora? Bai, uste du baiet showak egin behar direla euskarazko literaturarekin, eta showak egiten aldira askotan gehien bat poesiarekin. Eta beti harreman humano sakon bat sortzen da irakurlearen eta idazlearen artean, eta biek gauza hori egiten dute beren intimitatean. Bere poesian bidaia proposatu zigun Itxarok. Biziaz eta munduaz duen idaia kolpearen kaiolan sarturik, bakardadeak inguraturik. Berriak badira publikatu gabeak, eta azken asteetan egin bat bere badut hor. Bai, espreski gaurko. Bai, denbora pasatzen da, beti denbora pasatzen da, eta bereziki beste lan bat baduzunean, orduan denbora gehiago ere pasatzen da, idazten, eta gero zuzentzen, eta gero plazaratzeko urratsetan ere. Bai. Bizirik ehortz nazazue. Ibilbidea izango da, batetik fisikoa, nahi dut etxea, ama, lurra, amodioa, eta gero ezer gabe bizitzea. Eta bestetik, beste ibilbidea izango da politikoagoa, eta bi irakurketa edo bizpahiru irakurketa ukan ditzakete idazten ditudan poemek. Haize eta itxasmin.
Bai, tekstu gehiago aukeratuan nituen eta gero lehen irakurketa batean zenbait kanporatu ditut eta duela 2 aste saiakerak egin ditugularik musikariekin eta Pierre Paulekin, orduan ere zenbait bi kendu ditut ere. Zenta iduritzen zitzaidan ez zirela ongi etortzen gaurko ikusgarriaren nola egan, doinuan edo musikan edo horrekan. Bai. Eta xanetenak ere, hiruek batera hariko giralako sinbiosiz bat eginez. Eta egia da Pierre Paulekin badu aspalditik elkarrekin lanean ari girela. Bera bereziki hartzen dituen poema zenbait eta musikatzen eta... Aspalditik ezagutzen dut Itxarro, badu 30 urte kasik, eta beti erabiltzen dutaren poesia. Eta maite dutaren poesia bestalde, eta novelak ere bai, denetan egiten du Itxarok, badu turria oso ugarria, eta beraz, xantza dugu, ez delakoz hainbestetan olako zabaltasuna, eta bestalde ere, bai poesiari, bai novelari, bai olako lan baten egiteko prest dagonik. Bai, beraz egan nahi dut, aspalditik dugula lan egiteko modu hori, eta nik ere ez dut ikusten olako irakurtaldi batean, irakurtzailea bereiz eta musikariak bereiz osotasun bat egiten dugu eta gure destinua amankomuna da gaur. Bueno, ez dut eta agian Itxarron poesia bat edo biga musikatu ditugu, entzun ditugu baratze bat eta beste abesti emaiten ditudunak ene kontzertuetan ere. Beraz, guke emanen dugu pixka bat denetarik. Hori irakurtzean bezala azkenean, bukaera bat baliz bezala tekstuaren azken helburua, uste dut Verlainek erraiten zuela, poesia oro musika da. Beraz, hortara teltzea azkenean zorion handi bat da idazle batentzat. Kantatuko dut baratze bat, kantatuko dut Itxarroen poema bat edo bi, Jean-Louis Davan dago beste eskualtzain txurotar eta poeta bat ere, eta Jalde horien arten ere azken diskako ere bat, eta hola ebidiko gira. Dena, gaurko gauza gehiena da Itxarroen poesia. Irakurtaldi, datorren larun batean bagoaz Tolosarat, Frantziako Tolosarat. Hor, ean estrenatu nuen poema bat irakurriko dugu, Ogeila Lain izenekoa. Eta beste Donostian ere, maiatzaren 29an beste irakurtaldi bat, eta hola, bizitza. Bestalde, hainbeste urtez, batzuetan kantatzen ditut, eta behera hor delarik, beste indar bat hartzen dut, eta beste maitasun bat ere bai. Baratze bat nahi deizut egin, ametsegretienen iran, liliak egin jauntzi ederenetan. Oraindik ez, orain berriako birak idazten ditut. Nahiko lana. Eta egunero, hori ene ariketa espirituala. Eta bai, momentuan ez, eta beste gauza txiki batzu egiten ditut. Zenta beti badut norbait zerbait eskatzen didana, itzulpen bat edo poesia baten moldaketa edo... Eta oso gustora egiten dut, guztia. Egia, bai, argia sariarekin, bai, oso posteko, bai. Zutabe txikitsua, baina, baduela... Baditu jarraitzaileak eta komentarioak ere baditut eta kritikak ere beharrean. Mintzairaren zama, erdaraz deus ere ez ginuen ulertzen. Nola euntziko gira besteekin, ama? Isla higatu dela, dena dute dertzen. Baina namazenaren irriak narama, generoen kontua dudala ulertzen.